Kaixo, Kaixo. ze moduz? Bueno, gaur, agorro zein itxita dau, baina ez dita bisok prestau du tonifikazioko klase bat, eta, bueno, etxiek itxeko modukua, nik ingo goma elastikoaki, orduen daukenak, aprobetxatzeko. Bebai erabilan dozue, eukitzeko zue galtza media horreik zamatzuk, bebai erabilan dituzue. Eta nik ingot mankuernekin, zuek etxian, inaldo zue latekin, frutia, edo zein gauza fruitze gatzuena, beti pixu da dantzako, bale? Bueno, hasiko gare lehenengo beroketatxo batekin, ez inguztu beroketatxoa, eta gero, bixon artean, ingo tonifikazioko ariketatxo batzuk. Espero dugu, gustuko gaitzetia, bale? Hori da, bueno, pixkanaka, hasiko ga, goitxik bera, fortima mantentzen beroketiekin, bale? Hasikoa buruakin, hasikoa atzera, eta aurrera. Bale, alde batera, inklenatzen, bestera. Bale, eskerrera eta eskumara miratuko, poliki. Eta giroak itxen hasiko gara. Lehenengo alde batera, suabe bai. Eta beste aldera. Mareatzen basate, inaldo zure, alde batera bat, eta beste aldera juntartekatzen. Bai? Sor balda pixka gora eta bera. Eta hasikoa pixkanaka, giroak itxen atzera. Eta aurrera baitxa. Hanka pixkatxoa bitxa zabalik. Lagatzen dugu gorputza jausten alde batera. Eta bestera. Bizkarra beti, ahalik eta zuzen mantentzen. Eta berdina baina pixka askartxua. Bai? Herrira. Giro batzuk, alde batera. Eta bestera. Bai? Hankak itxi eta jaisten gabe. Bai? Hankak belaunen gainetik. Eta ingo dugu alde batera. Eta bestera. Eta hasikoa, hiruak itxen. Hiru alde batera. Eta hiru bestera.
orduan, bale, jo duzue aurrera atzera, okurritzen jatzuena, bale? Esamen hau itxen dugulako bakarrik, hemen bertan da. Eta, bueno, laxen, bunkale. Bueno, hasiko gare ja tonifikazioakin, bale? Lehenengoko ariketia, hasiko gare sentadilla bat itxe, bale? Bale, sentadilla bat itxeko kontuan eduki behar duguna, bai? Jaisten duenean, beti, bizkarra zuzen, eta belauna sekulo ez da pasau bi arrankapunta, bale? Orduan, jaisterakoan, ipurdixatzera, eta gora. Belauna beti, hankapunta pasau gare, bale? Basiko gare ariketean. Amarriko ditxu, bale? Bat. Hankat zabalik, mokorren zabalerara, gutxi gora bera, eta kontuan izan, jaisterakoan, belaun hori, iratzi, eta ama. Bale, urrengoko ariketia, pektorala ingo, bale? Nik erabiliko zintxa. Estik erabiliko ditxu mankuernak, bale? Bale, pasako zintxa. Gure sobako azpitzi, gutxi gora bera, bai? Beti, sorbalda, ikulondua, eta eskutxurra danak nivel berdinean egon behar dira, bale? Eta hemen ditxik ingo da. Eskuak luzatu, eta buelta. Eskuak luzatu, eta buelta, bai? Eskuak luzatu, belaunak pizkatxoa presionauta, bizkar hori zuzen egoteko, bale? 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta azkena 10. Oso ondo. Hoi, urrengoko ariketa, bernak, bai? Hemen, sartuko ditugu, bai? Gura ez batzuk inbide ditugu, eta sartu bida. Gluteo, iskio, eta kuadrifes, bai? Orduan, ingo, atzera pausua, jetxi, igo. Kontuan izan beharrekoa. Atzera pausua, belauna, orkatiran parian, 90 gradu, gorputza zuzen, eta beste 90 gradu. Bai? Gora. Urrengo konkia, berdin, 90 gradu. Gora. 10. Bat. Bixak itxen duenien, bat, Tranpaikin barik. 2. 3. 4. 5 azkenak. 5. 4. 3. 2. Eta bat. Oso ondo. Se moduz doia, bueno, urrengoko ariketia. Dorsala, bale? Nik, goma erabiliko, estik erabiliko ditxu mankuernak, bai? Bale, gomak dagoetzuenok. Zapalduko, goma, jarko nazola, bai? Hoget ikusteko. Eta, belaun hau, flexionauta, eta bestia be, pixkatxo bat, flexionauta, bai? Esku hau, hankan, apoiauta, bai? Eta inbio remo bat, bai? Orduen, hemendikan, ingo gora, bat, eta bera, 2, eta bera, 3, eta bera, 4, eta bera, 5, bera, 6, bera, 7, bera, 8, bera, 9, bera, eta azkena,
10, bera. Aldatuko, eskuz. Berdin, belon nau presionenta, bezua zuzen daukula, bai, ikulondua, gora. 1, 2, 3, 4, 5, begira nire bizkarra, zuzen dau. Ez dau esolan, eta esolan, zuzen. Zema goiaz, ezti? 8, 9, 9, eta 10. Vale, urrengoko ariketia, indio izkiua, bale? Bueno, kontu asko ariketa honekin, bale? Ez da bapesan muga. Baina, bueno, berrik astetu, bai? Jarriko naz, alde batera, onde ikusteko. Vale, hemen, eingo ditzu eta ariketia lehenko, eta gero espliko kurtzue, bale? Indio hone da, peso muerto bat, bai? Bera, eta gora, bai? Hemen, beti goiaz, hemendik dobletan dare, bai? Eta gero gora. Belauna beti pizkatxoa flexionauta, bai? Bera, eta gora. Eta berazkoan, ataten du pizkatxoak kulo pollo, bai? Eta bera. Bera. Hemen, kontuz, ez dut gure esau, eta besto gure bestago, Zuze, eta bi tabla izango balitzak emoruen, bata, eta bi, bai? Eta tabla erditxik, da dobletan garen lekutik, bai? 8, 9, eta azkena, 10. Vale, oso ondo. Bueno, ni bat kandot, baina, bueno. Vale, urrengoak iriketia, pasauko gare, besuak lantzera, bai? Landuko lehenengo bizesa, eta gero tricesa, bai? Nik erabilikot, goma, eta ez nik erabiliko da mankuernak, bai? Vale, berdin, hanka bat aurrian, bestiatzean, estabilidade hona aukitzeko. Vale, hemen dikakan, indio martillo bat, bale? Orduan besuak, da hemen, ez hemen, bale? Hemen. Ebatuko, eta sorbaldak behian, ez da sola, sorbaldak behian, bizker hori zuze, eta hemendikan ingo. Gora, eta gora. Bai? 3, Gora. 4, Vale, hemen berdi, Pixak, pie bat, 6, Eta bestela, 10 izen biherrien, 20. 7, hori da, kasu honetan, eskerrakin bakarrik gare lantzen, eta hontzen beste bat. Barkatu, Gaula, gabitzen, aldabitzen dugu. Vale, gabitzen alrebez, nire bilen, alternatzen, eta bera batekin, bale? Bai, aukera. Gure osue moduan, bale? Gure gozue hola, eta gure gozue ez dira bilen ditzen moduan, bale? 3, 4, Cosas del directori honek, hori eta beti dare variantia, así que ez dago inu garazue. 5, 6, 7, 8, importantia da beti ondo itxia. Vale, azkenean kantidadia, bai, baina ondo itxen bada, beti hobeto. Oso ondo. Bueno, eta oin, paseuko gara itxen tricesa, bale? Bale, tricesa itxeko, begira, ebatuko bekuaki, ebatuko hemen goma, eta ebatuko behian eta goixan. Bekua fijo behian dago, eta bakarri mobiluko goikua, bai? Horrela, gora, eta bera. Gora, eta bera. Gora, eta bera. Lau. Bost. 6. 7. 8. 9.
goixen hauena ondeien, eta deien hauena gora, bai? Eta gora. Bat. Bi. Hiru. Kasu honetan, gehien bat, sorbalda gara lantzen, bai? Bost. Sei. Zazpi. Zortzi. Gogoratu beti ariketak egokitu aldiela. Bederatzi. Eta 10. Eta listo. Bueno, besuak, listo, bai? Hoy, urrengo ariketian, ingo pixkatxo bat, barruko aldia landu, bai? Hortarako, zabalduko bankak, zabalduko ditugu bankak. Vale, hoy, ez da hankapuntak aurrera begira. Hankapuntak albotara begiraraz, bai? Zabalik, bizkarra zuzen, eta zuzen, bera, eta gora. Bera, eta gora. Bera, eta gora. Bera, gora. Bera, gora. Bera, gora. Zema goiez, ez di barakitzu? Basai edo? Vale. Zazpi, zortzi, bederatzi, eta 10. Oso ondo. Ba, hori koltxonetara joango garen, bai? Jarriko garen, lau hanketan, eta gluteo pixka landuko, bale? Hemen ikulonduak apoiatuko ditugu, koltxonetan. Beti, ikulondua eta sorbalda gutxi gora bera parian egon daitxezela, bai? Eta hemendika ingo. Gora eta bera. Gora eta bera. Kontuan izan beharrekoak. Hemen, gora itxen dugunien, bizkarra geldi dau. Ez da bizkarreko movimenturik. Hau, ez da balixo. Bizkarra geldi dau, eta igotzen dugunien, kontraitzen dugu ondo ipurdixa, eta bera. Zazpi, Kontrailu ondo ipurdixa, zortzi, bera. Kontrailu ondo ipurdixa, bederatzi, bera. Eta Eta azkena. 10. Aldatuko guankaz, eta gora. Bat, bera. Bi, bera. Hiru, bera. Lau, bera. Bost, bera. Sei, bera. Zazpi, bera. Zortzi, bera. Zazpi, eta... Eta 10. Ui, ez du jakonteri ebe. Oso ondo, urrengo kariketia, etzingo gareko itxoretan, gora begira jarriko gare, eta puente batzuk, bale? Guztiz apoiauta, belauna flexionauta, eta enbiaune da, ipurdi xaltza koltxonetatu, bai? Eta bera. Gora, eta bera. Gora, eta bera. Hemen, hanka, gero eta ipurdixau, Hau, gereztua guazaze, geixeu landuko zuen, ipurdixau. Bai? bost, Baina, gero eta urriñau guazaze, sei, geixeu landuko izkiua. Bai? zazpi, Zortzi, bederatzi, bederatzi, eta azkena, 10. Oso ondo. Bueno, eta hoy, pasauko gare, plantxatxo batzuk itxera, bale? Bueno, lehenengo, albokuak, bai? Apurra lantzeko, zarkako alde udana, bale? Orduan, hankak apoiauta, apurtxoa flexionauta, hasiera baten, ikulondua eta sorbalda, parian egon daitxezela, bai, pixua ondo banatuta egoteko, eta hortitxik gure laguntasun pizkatxo bateaz, gora, baina gero, eskua, gora, bai? Eta hemen, aguantago aldo, 20 segundo, bai? Ero bestela, inaldo movimentuakin. Bera, gora, bera, gora, bera, gora,
10 segundu gehiago. 5, 4, 3, 2, 1, eta 0. Danak kontau. Bera. Hori da esaztu, Bat eta ja ez da balixo, Eta segundua die, ez die milisegundos, Kontuz. Vale, bezaldera berdiniko, bale? Gure gau laguntzeko, gogoratu pizkatxoa presiona hau. Gora, aktiba ondo, hori da. Eta, bat. 2, 15 segundu. 3, 4, 10, konzentra beti. 6, jarra hemendik, 5, 4, 3, 9, 2, 10, 1, eta 0. Nila bukatu dut. Vale, horrengokoa, pasoko gare plantxa batzuk itxe. Horrengoan apoiauko eskua, bale? Ikulondoak apoio biherrien, eskuak apoiauko ditugu. Hemen. Mankuernekin variante egingo ditugu, bale? Bale? Zabaltzen. Bale, hemen kontuan izan bihune. Ez gaz hola, eta ez gaz hola, bale? Beti zuzen, bizkarra zuzen, eta plantxa hori. Bale, egon algare hemen 20 segundo, bale? Ero, Eta hau, inaldau, estik, zabaldu. Eta itxi. Edo bestela be, inaldau. Urrundu. Eta gerturatu. hemen kontuan eduki bihune. Ikusten bou, injarra falta jakula eta gertaketa jakule, hau, orduan, jetxi, eta deskantza, bai? Ez dou lumbarrian minik sentiru bihar. Ikusten bou, azte jakula lumbarrian mina, da injar falta daukagula, bale? Orduan, itxi, bai? Deskantza eta berriro. Baina beti, bizkarra, zuzen, hau, sekula, bai? Hemen. Oso ondo, deskantza pizkatxo bat, eta beste bi plantxa ingo ditugu, bale? Hori da, hemen aukeria dauku, hola, ero, hemen itxikua. Bai? Eskutxurretik minduta basabitzero, hau beto. Bale? Hemen berdin elike. Zabaldu. Eta itxi. Edo egin duguna, urrundu. Eta gerturatu. Oso ondo. Bale, urrengoko ariketia, hemen itxik, bai? Eta hemen izango litzake belauna. Gure gana, eta lusatu. Gure gana, lusatu. Hori da, edo, Gure gana, abiadura, ero, sartzen. hemen 10 larraitxo pentsetan bajatzue, 7 ditugu. Nik nahiko. Ebe bai. Bale, eta azkena, ingo berdina, baina belauna kontrako sorbaldaru Luzatzen. Bale? Barrura sartzen. Hemen ditxe, ingo gauk. Sartu. Sartu. Bat. Berdine, bizkar horrek, super importante, Bai? Oso importantia, Bueno, gu berotu ga, Eta, deskanso. Bueno, eta, falta jaku, lusatzea. 5 minututxo lusatzeko, bai? Beste? Vale. Bueno, Vale. Musika pizkatxo bat egon hori. Nuna musika? Bueno, igoteko volumen da? Albotik plus minus horri. Bitxartian, hasiko da buruakin, bale? Hori,
poliki, goruz tiratzen dugu hasian bezala, talde batean. Eskerrik asko Esti. Arratxoan da zukunkal. Vale, zabalduko banka. Vale, hartuko arnasa. Bota. Hartu arnasa. Hartu arnasa. Usatu goixa. Asko. Gurutzatu. Alde batera. Bestera. Zabaldu. No hay suficiente espacio. No hay suficiente espacio, markatzen dago hemen. Hiundu inda asuntua. Bai. Zaldera. Zuzen. Waiting for me, one to carry me home. Bakoitzak duena, Hope you come and see me soon, 'cause I